Kaixo, horra aurrean zaudeten gehienak gurasoak izango zarete. Eta zuzen ere gaur zuetaz izango dugu. Eta gaurko gaia izango da gurasoak gure seme alaben euskalduntze prozesuaren eredu eta motore. Azkaitezen. Azteko esango dugu normalean hizkuntzaren inguruan eta familian inguruan hitz egiten dugunean burura datorkigun lehen kontzeptua transmisioa izaten da. Daukagun hori transmititu. Hori funtsezkoa da. Euskeraz dakizuen gurasoek, dakizuen hori ahalik eta modorik osotuenean, aberatsenean transmititzea da gakoa. Etxean transmititzen den hizkuntza horrek jarraituko du gure seme-alabengan. Baina horrekin batera ezin dugu ahaztu beste kontzeptu bat, azken urte hauetan Paula Casares nafar soziolinguistak landu duena, eta da sozializazioa. Horrekin zer esan nahi dugu? Esan nahi dugu, kasu askotan, eta zuek izango zarete horietako batzuk behar bada, haurrak beraiek direla familiaren euskalduntze prozesuaren motorea. Zergatik? Gurasoak ez zekitelako, eta haurrak izan dituztenean sentitu dutelako ikasi beharra. Eta haurrak izan dira hain zuzen ere prozesu horren motorea. Hori gertatu da baita familia erdaldun askotan ere. Eta gero ezin dugu ahaztu, gure haurrak, gureak badirela, baina baita gizartearenak ere. Eta sozializazioa hor sartzen da. Haurrek euskeraz egingo dute, euskera hobetuko dute, euskerarekiko jarrera ona izango dute, inguruneak ere babesten eta laguntzen dituen bitartean. Horregatik, ezinbestekoa da familietan eredu ona ematea, zuek izango zarete zuen seme-alaben eredua, zer ikasi, ura ikasi, baina baita ere, haien ingurunea zaindu egin behar dugu. Besteak beste, hizkuntza bat ikastea ez baita bakarrik gramatika bat ikastea. Haurrek, hizkuntza ikastearekin batera, hizkuntzaren erabilera arauak ere barneratu egiten dituzte. Eta ikusten dute, gure amak okinarekin euskaraz egiten du. Baina bizilagunarekin erderaz, baina gero bizilagunak eta okinak euskaraz egiten dute beraien artean. Zergatik. Zergatik arekin bai eta arekin ez. Zergatik nire aitak esaten dut bizilagunak det, bestearen amak dot. Nola do hau? Aurreko hartzen dira guzti horretaz. Horregatik dain garrantzitsua eredu hona ematea, gure motivazioa ere beraien gana trasladatzea, gure interesa beraiekin partekatu eta beraiek sentitzea, guk ere nahi dugula beraiek euskaldunak eta hiztun aktiboak izan daitezen. Eta hau esan dudala, komentatuko dizuet azken bola honetan, ikastetxetan, irakasle asko bildu izan diren guneetan eman ditudan hitzaldietan, galdera gako bat egin izan diedala. Eta galdera da, zuen ikastetxetan, zuen ikaslei galdetuko banie, zein den beraiekin lortu nahi izan duzuen, edo ikastetxeak, edo ikastolak lortu nahi izan duen helburu nagusia eta praktikoa eta erreala, zer erantzungo lukete? Euskeraz irakatsi eta kitxo, edo hiztun aktiboak lortu. Esango dizuet, nire harridurarako eta nire kezkarako, jaso ditudan erantzun gehienak izan direla euskeraz irakatsi eta kitxo. Eta uste dut hor daukagula gako nagusietako bat. Eta hor gurasoak ere sartzen zarete. Gaur egungo egoera soziolinguistikoan nun euskera hizkuntza gutxitu bat den, ezin gaitezke mugatu euskara edo euskaraz irakastera eta erakustera. Lortu behar dugu hiztun aktiboak izan daitezen. Eta horretarako ezinbesteko da beraiek ere sentitzea, bai etxeetan, bai ikastoletan, bai bestelako ikastetxetan, nahi duguna, hezkuntza sistema nahi duena, hain zuzen ere, beraiek hiztun aktiboak izatea dela. Eta uste dut, hemen dagoela gako nagusietako bat. Zein kontu, hau erantzun didaten ikastetxe gehien zuenak, eredukoak diela, berauetan badira hizkuntza plangintzak, baina hala ere irakaslek beraiek aitortzen dute,
ikaslei galdetu eskero, gehienek erantzungo luketela ikastetxeak beraiekin lortu nahi duen helburu erreala sentitzen dutena, ez dela hiztun aktiboak lortzea, baizik eta euskaraz irakastea. Gaur honetaz jardungo dugu, ze gure helburu nagusia hiztun aktiboak izan daitezen baita. Baina gainera badago beste kontu bat. Azkenengo hezkuntza legearen arabera, eta ez gara sartuko orain legearen inguruan, baina bai, irakurriko dizuet legeak zer dioen laugarren zioan. Eta da, hezkuntza komunitate osoaren ardura da, hezkuntza komunitate osoa, zuek barne. Ikaslei profil eleaniztuna eta kultura artekoa, multimodala, garatzen laguntzea, mundu global eta kulturan iztun batean integratu, eta euskararen erabilera aktiboarekin konprometitu daitezen, eta euskal kultura ezagutu, eta hura garatzen eta eguneratzen lagun dezaten. Beraz, hiztun aktiboak lortzea, legearen araberako helburua da. Eta hortik kanpo jardutea, printzipioz, legala ere ez da. Bueno, testuinguru honetan, komentatu ezagun non gauden. Askotan aipatu izan dut, eta dugu, euskara bidegurutze batean dagoela. Hori esplikatuko dizuet laburki. Zer esan eduan, hori esaten duanean. Esango nuke, euskara bidegurutzean dagoela 3 faktore nagusiengatik. Bata dira nazioarteko faktoreak, gero esango Euskal Herriko azken urte hauetan izandako aldaketa soziopolitikoak, eta hirugarrena faktore soziolinguistikoak. Nazioarteko faktoreak, esango nuke, momentu honetan, munduko ia hizkuntza guztiak gaudela neurri batean kezkatuta. Zergatik, bor gertatzen ari direlako fenomeno batzuk mundu osoan, bateko globalizazioa. Eta globalizazioa mundu oso aukitzen du, eta horrek esan nahi du, ingelesaren zabalkundea eta hizkuntza hegemonikoen zabalkundea. Gaur egun, gure seme alaba guztiek gutxi edo gehiago dakit inglesez. Eta gaur egun, gure etxe guztietan egunero gutxi edo gehiago ikusi edo entzuten da inglesa. Beraz, hor gaude mundu osoak, eta horrek ukitzen ditu munduko hizkuntza guztiak. Migrazioak eta migrazioak ditugu, bagoaz eta badatoz. Eta horrek hizkuntzen arteko trukak eta esan nahi du. Distantziak gero eta txikiagoak dira. Deno gara turista, nahiz eta turistak ez ezkion gustatzen. Beraz mugitzen gara. Hori guztia hizkuntzak dira. Eta teknologiak ditugu. Gaur egun, itzultzaileen neuronalak ditugu. Inglesezko seriak ari dira ikusten gure gazteak. Beraz, ari gara munduko hizkuntzen arteko harremanak eta orekat guztiz aldatzen ari diren egoera batean. Eta horrek zer ekarri du? Ekarri du esate baterako, Islandia bezalako estatu batek bere hizkuntza babesteko neurriak hartzea. Ekarri du Europako hizkuntza gutxitu guztiak kezkatuta egotea gure etorkizunarekin. Baina ekarri du baita ere zenbait estatu hizkuntzek beren hizkuntzak babesteko neurriak hartu beharra adimen artifiziala dela medio. Teknologien garapena dela medio. Beraz, esango nuke, hau ja mundu mailako kezka bat bihurtzen ari dela. Eta hori ari gara ikusten, Zelanda berriko maorien errebindikazioetatik hasita, estatu barruko katalanak, galegoak, baina Europa mailakoak aipatu ditut, Hego Amerikako hizkuntza indigena guztiak ere ari dira borrokan bere biziraupenaren inguruan, eta bar. Hori guztia hor daukago. Bigarren mailan, jarriko nituzke azkenengo urte hauetan, Euskal Herrian bizi izan ditugun aldaketa soziopolitikoak. Eta horrek, hizkuntzaren inguruan ere bestelako posibilitate batzuk ere zabaldu ditu, eta bestelako erronka batzuk ere zabaldu ditu. Hor, ez naiz gehiegi zentratuko. Eta hirugarren faktore izango lirateke, faktore soziolinguistikoak. Eta hor, bidegurutzean gaudela aipatu izan dut, batez ere, datu batengatik. Eta da, momentu honetan, Euskal Herri osoa hartuta, 25 urtetik beherako haur eta gazten gehiengoa jada, euskalduna da. Eta Araba, Bizkaia, Gipuzkoa eta Nafarroko iparraldean iristen ari gara ila ezagutzaren universalizaziora. Horrek ez du esan idenek euskaraz ondo dakitenek, ez da gutxiagorik ere.
Baina bai esango nuke, eta hau hemen motzean egingo dut, beira, horrela jarriko dut, 1980 lehen estadistikak eta inkestak atera zirenean euskararen ezagutzaren arabera, euskara zekiten, eta orain datua Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan esate baterako, euskara zekiten gazteak, euskaraz genekien gazteak, 120 inguru ginen, 5 bat. Gaur egun, EAen eta Nafarroko iparraldean hori iristen da 5 4. Eta Euskal Herri osoan, esango nuke, erdiak pasata eta 5 3 iristen ari garela. Horrek esan nahi du, bide guzti hau egin dugula 40 urtetan. Ezagutzen segulako aurrera pausoak eman dira. Bestelako esparru batzuetan ere. Baina orain, iritsi gara puntu batera, nun, D-ereduaren zapalpena, zenbait zonaldetan, Nafarroa erdialde eta hegoaldean baita iparraldean ere bai, baina beste zonalde askotan D-ereduaren garapenak badu koska bat, baina ez oso handia. Eta hemendik aurrera zer? Beraz, salto handia nun eman genezake. Salto handi hori batez ere erabileran eman ahal izango dugu. Eta hau planteatzen dut modu horretan, eta da, lortzen baldin badugu. Ia ezagutzaren universalizaziora iristen ari den belaunaldi gaztea, eta zenbait lekutan, gutxienez ezagutzaren zabalpen handi batera iristen ari den belaunaldi horrek hurrengo 10 urtetan erabileran ere aurrera pausoak eman ditzan, ordun lortuko dugu eta berbatuko dugu euskararen biziberritze prozesuak aurrera egitea. Baina ez badugu lortzen belaunaldi berri horrek ingurune batzuetan ia ezagutzaren universalizaziora iritsi den belaunaldi gazte horrek hurrengo 10-15 urtetan erabileran ere jauzi handi bat ematea, gertatuko da, hoien seme-alabek ikusiko dutela, beren guraso guztiek euskaraz badakitela, baina ez dutela egiten. Eta orduan galdetuko dute, esto para qué es? Esango nuke, puntu horretan gaudela. Aukera handiak ditugu alde batera jotzeko, baina azken urte hauetan eta COVID-aren ondorioz eta bizi dugun egoera soziopolitikoaren ondorioz ikusi dugun bezala, arriskuak ere baditugu atzera egiteko. Eta hor sartzen zarete gurasoak. Iruditzen zait, hor jokatzen duzuela paper garrantzitsu bat. Gai hauen inguruan, bada hausnarketa bat, duela urte batzuk egin genuena, topagabe, da izan dugun pixate, orduko topagunaren inguruan osatu genuen, topalabe izeneko hausnarketa talde batean, eta hor, atera genuen txosten bat. Bi atera genituen. Bata zen berrikasi eta berrikusi, aurreko fase guztio honetatik zer ikusi eta zer ikasi genuen laburtuz, eta bigarrena zen berrindartu eta jauzi. Berrindartu eta jauzi horretan, 3 esparru nagusi jartzen genituen hurrengo 10 aldirako lehentasun gisa. Eta bera, hau, hemen aprobetxatu hemen arbela dugula, marrazkitxo bat egingo izuet. Eta hor bageneukan, esango genuke, balin baditugu aurrak, 0-60 urte, jarriko dugu, eta orduan badaukagu hemen hezkuntza. Eta hezkuntza ezinbestekoa dugu. Aurrerantzean ere, hezkuntzan lanean jarraitu beharko dugu sakon. Etorri berrien euskalduntze prozesua, gure gazte aurre eta gazteen euskara maila hobetzen, eta bar. Baina honekin batera, uste dut badagoela esparru bat, eta gero aurreran begira, lan mundua. Zerken batean, zertarako ikasi dute euskaraz, gero ezingo baldin badute euskaraz lan egin. Uste dut hor, jauzi kualitatibo eta kuantitatibo bat eman beharra dagoela. Hau da, bermatu behar dugula, euskaraz lan egin ahal izatea. Eta honekin batera, eta hau esango nuke, hau, eremu formala dela. Eta gero hemen, daukagu, eremu ez formala. Eta hemen daukagu, beste esparru bat, nire ustez oso importantea. Eta hemen, dauzkagu familiak, daukagu aizia,
dauzkagu ikus entzunezkoak, eta daukagu kultura. Eta bestelako zerbitzuak. Uste dut momentu hontan, hemen jokatzen dugula, neurri handi batean, gure bizi berritze prozesuaren jarraipena. Lortu beharko genuke, hemen behintzat, hemen ere aspektu diferenteak daude, euskeraz dakiten familiak euskararen gotorleku bihurtzea, hortzo betezuek, eta lortu beharko genuke, gure aurre eta gazteen eskolorduz kanpoko jarduerak eta aisialdia, ereduko aisialdia bilakatzea, hau da, euskerazkoa. Eta hori ere, arnasgune funtzional gisa funtzionatzea, euskera hotsez funtzionatzea. Zertarako? Batez ere, gure aurrek eta gure gazteek euskararekiko bizipen positiboak izan ditzakeen. Euskaraz emozionatu aitezeen, euskaraz maitemindu, azarretu, dena delako hain dezaten, euskaraz bizi dezaten. Eta hori, hemen egin dezaketen neurri handi batean. Uste dut hemen daukagula lehentasunik handienetako bat. Eta hor, sartzen zarete. Hau dana esan da gero, jarretuko pixka eta aurrera, eta aipatuko dudana da, zer egin dezakezuen familietan. Uste dut familietan aspektu diferenteak bereiztu behar ditugula. Batetik dago, motivazioa. Bueno, batetik dago lehen esan dagoa. Familia euskaldunetan, euskaraz egitea. Euskaraz egitea komplejurik gabe. Dakizuena transmititu. Ez dakizuena ezingo duzue. Ikasi bai, hori denok egin dezakegu. Hobetu genezake deno. Baina uste dut hor klabeetako badela, dakigun euskara hori ahalik eta modurik osotuenean eta aberatzenean transmititzea. Dakizkigun abestiak, dakigun euskara, dakizkigun esaerak. Espalimak ezkio, behiratu iztegietan, behiratu. Ikasi, aprobetxatu viajea ere ikasteko. Motivazioa, ezinbesteko, hau da, aurrek sentitu behar dute, asko aixola digula bereien euskalduntze prozesuak. Pozten gaituela bereiek euskara zentzuteak. Pozten gaituela bereiek euskara sortzen ere sentitzeak. Hor dago aspektu bat. Familia. Gero daude ikastolak eta ikastetxeak. Kasu honetan, hori bermatuta dagoela esango nuke. Beti ere, lehen esan bezala, uste dut guraso bezala ere, oso garrantzitsua dela, zuek ere, beste gurasoen aurrean, zuen ilusioa, euskararekiko ilusioa eta kezka ere transmititzea. Beste guraso behar bada ez hain konprometituek ere ikus dezaten, badagoela guraso multzo bat, zeinarentzat euskararen gaia oso garrantzitsua den. Gero daude kalea, lagunak, hori komplikatua da. Hori komplikatua da. Seguneko hori dela, behar bada daukagun aspekturik komplikatuan, ez hori bereien moldatzen dira bereien artean. Baina hor euskara zein dezaten oso garrantzitsua da antolatutako aisialdian eta antolatutako jardueretan euskara zein dezaten. Ze hor, inertzia jartzen baldin badituzte, gero kalean ere euskara zeingo dute. Eta lehen esaten duena, ereduko aisialdia antolatu. Eta gero, saiatu. Etxeetan, euskarazko kultura kontsumitzen. Egon daitezela euskarazko liburuak, euskarazko abestiak, euskarazko telebista, ikus-entzunezkoak, parte hartu dezatela euskarazko ekitaldietan, direla paiasoak, antzerkia, aukera asko ditugu gaur egun Euskal Herrian horretarako. Aspektu guzti horietan, zenbat eta euskararen densidadea handiagoa lortu, aurrek euskara gehiago ingo dute. Hau matematika da neurri handi batean. Lortzen baldin badugu, sentitu dezaten motivazioa. Ikastolan eta eskoletan euskaraz egiten baldin badute. Eskolorduz kanpoko jardueretan euskaraz egin baldin badia, euskal kultura konsumitzen baldin badute eta euskarazko aktibidadeetan parte hartzen baldin badute, barraizago ingo dute euskaraz guzti hori erderaz egiten baldin bada. Hortan, ez dago misteriorik. Bueno, aurren erabilera laguntzen duten faktore nagusiak lau direla. Bata, familien babesa, nagusien arteko erabilera, hau da, aurrek sentitzea ere helduen artean euskaraz egiten dela, parentesi bat eta anedotatxo bat, batzuk agian entzungo zen diaten noiz. Hau gertatu zen Soraluzen. Aizien aurrak erderaz jolasten, parkean,
eta euskaltzale bat hurbildu zitzaion, eta zitzen, umeak, euskera zein, Eta batek, gurasoetara egia jolasten, Beno, zer ikusi, ura ikasi. Haurek ikusten bali mauto, helduen artean euskera. Euskaraz dakiten helduek euskaraz egiten dutela, erresa egingo dute beraiek ere. Eta gero euskararen erabilera ambientala eta eskolorduz kanpoko jarduerak euskaraz izan daitezen. Bien, hau esan da gero, esango nuke eta hizkuntzaren inguruan ere, somatu ditugula, pixat lau utzune, betetzen joan beharko genukena, bai familietatik, bai ikastoletatik eta bai inguruko erakundeetatik, ez? Eta da, bata da, euskararen ezagutza maila bera. Badakigu, naiz eta denek euskaraz dakiten, asko eta asko, erderaz hobeto moldatzen dela, familiko egoerak direlako, edo egoera sozialak direlako. Eta hori, edo aspektu batzuetan gabeziak dituztela euskaraz jarduteko. Eta hori, nola konpondu daiteke, etxeetatik ere egin daiteke. Euskaraz irakurtzen bali bada, euskarazko seriak eta pelikulak eta ikusten bali badira, hori guztia elikatzen balin badugu, gure aurren eta gazten hizkuntza maila ere hobetu egingo da. Beraz, etxeetatik ere horretan lagundu genezake. Bigarrena da, jakintza soziolinguistikoa. Iruditzen zait hau, ikastoletan normalean landu da, beste ikastetxe batzuetan ere bai, baino ez denetan, baino asko landu behar dugun aspektu badala. Eta da, aurrei eta gaztei esplikatzea, zer gertatu den hemen. Euskaren historia. Nola funtzionatzen duten hizkuntzen arteko harremanak hizkuntza horietako bat gutxitua denean. Zer gertatzen zaigu guri euskaraz hasten garenean. Eta bar. Beraiek ulertu behar dute, ez baitakite, hemen zer gertatu den. Zergatik momentuntan euskara hizkuntza gutxitua den. Eta horren nola funtzionatzen duen. Uste dut hori importantea dela. Eta kasu honetan gainera, iruditzen zait, oso importantea dela, zuek gurasok bezala, zuen historia linguistikoa ere, eta zuen familiarena esplikatzea. Ze batzuek familia euskaldunetatik etorriko zarete, beste batzu familia erdaldunetatik, beste batzu gainera atzerritik etorriko zineten, eta orduan, zuen historia linguistikoa. Zergatik batzuk, ez dakizuen ondo. Zuen semalabek agian ez dakite zergatik batzuk. Dauzkazuen zailtasunak, euskaraz ez zaiteko. Uste dut hori esplikatzea importantea dela. Zergatik ikasi duzuen, zergatik egin duzuen alegin hori, eta zergatik nahi duzuen bereiek euskaraz jakin dezaten. Perspektiba hori balima daukate, beraien euskararekiko motivazio eta jarrerare asko hobetuko da. Hirugarrena da kultura eta sorkuntza. Gero eta kompetentzia handiagoa daukagu. Gero eta input gehiago etortzen zaizkigu kanpotik, eta hor, bai ikastetxetatik, bai ikastoletatik, eta bai familietatik ere, egin behar dugu kontraindar bat esango nuke, edo frenatu behar dugu hori, eta guk ere euskarazko kulturaren kontsumoa sustatu, aukerak eman, eta baita sorkuntza ere. Beraik ere euskararekin gozatu ezaten, eta bar. Eta gero daukagun laugarren erronkari nagusienetako bat ere, etorri berriak eta kultura artekotasuna da. Uste dut hau gizarteak duen erronka potoloenetako bat dela, eta hor guraso euskaldun gisa ere garrantzitsua dela, kanpotik etorri diren eta euskararen egoerari buruz ezer gutxi dakiten guraso horiekiko ere harremanak sendotzea, azaltzea, zergatik ari garen euskararen alde lanean eta borrokan, zergatik gauden kezkatuta, zergatik ilusionatzen gaituen, zergatik maite dugun gure hizkuntza. Hori guztia beraiekin partekatzea, eta beraiek ere, beren hizkuntzen bidez ere, beren kulturen bidez ere, gure gana hurbil daitezen, eta guk ere zabaldu eta beste kultura eta hizkuntzekiko interesa agertu. Gelen barruan, baina baita ere patiotan, eta bar, eta bar. Eta testuinguru honetan oso garrantzitsua iruditzen zait ikastoletan euskara guraso batzordeak sortzea eta egotea. Nire esperientziaren arabera, eta asko mugitu naiz Euskal Herrian zehar, gurasoen euskara batzordeak dauden ikastola eta ikastetxetan asko nabari da. Eta zergatik nabari da, bain zuzen ere gurasoak pieza klabeak direlako aurren eta gazten euskararen biziberritze prozesuetan, eta ikastoletan edo ikastetxetan aurrera eramaten ari diren hizkuntza politiketan.
Esango nuke batetik, gurasoak antolatuta egotiak, esan nahi duela, bai ikastoletako zuzendaritzentzat eta baita irakasleentzat, gurasoen aldetik ere badagoela apoio bat. Bestalde, gurasoen euskara batzordeetako partaideek ere transmititu behar dute, beste gurasoei transmititu behar diete, euskararekiko konpromiso hori, kezka hori eta ilusio hori. Eta kezka eta ilusio esaten dut, biak esaten ditut. Egin kontu, eremu askotan, euskararena bai, lehen esaten duna irakatsi bai, baina hortik aurrerakoak agian guraso askok ez dutela halako garrantzirekin ikusten. Eta orduan egotea hor, guraso gune bat, ondo antolatua, eta diskurso hori, presentzia hori, bermatzen duena eta transmititzen duena, iruditzen zait oso garrantzitsua. Bestalde, gurasoiek ere, eskaerak bideratu ditzakete, udalei begira. Zenbait herritan ere, kultur edo kirol edo bestelako eragileen inguruan egin dezakete lan bat ere. Herrietako eragileek ere ikus dezaten euskararen gaia ez dela bakarrik ikastetxearena, baizik eta herri horretako guraso askoren kezka ere badela. Uste dut orduan, antolaketa horiek dauden kasuetan oso nabaria dela euskararen bizi berritzen prozesua askoz ere errezago eta modu indartsuagoan dijoala aurrera, ez? Eta zer egin daiteke horrelako guraso elkarte batetik? Gauza asko. Gauza asko, diru baldin bada, badago gehiago, baina dirurik gabe ere gauza asko egin daitezke. Bateko, ikastolaren euskalduntze dinamika jarraitu, apoiatu, ikusi nun dauden hutsuneak, hitz egin, irakasleekin, zuzendaritzekin, horren jarraipena egitea. Eta hori ere beste gurasoekin partekatzea, komunikatzea, eta horren aurrean ere hartu daitezkeen neurriak proposatzea eta hartzea. Esango nuke horrelako guraso elkarte batek ere ondo neurtu dezakeela nun dauden hutsuneak haur eta gazteen eskolorduz kanpoko jardueretan. Eta ikusi zer egin daiteke hutsune horiek betetzeko. Antolatu ekintzak. Baina antolatu ekintzak batzuk aurrekontua eskatuko dutenak eta beste batzuk aurrekonturi gabe esate baterako haur txikien kasuan. Eta eremu erdaldun batean. Musika tresnak jotzen dakiten gurasoak baldin badude, eta ondo abesten duten gurasoak baldin badude, zergatik ez zilean behin haur guztientzako kantu saioak antolatu. Edo jolasak. Edo zergatik ez mendiurterak antolatu euskara praktikatzeko. Eta gainera, uste dut horrelako ekintzetan, lortu litekela oinarrizko arau batzuk planteatzea. Esate baterako, euskaraz ordu bete hontan. Euskaraz dakizuen guraso guztiek, derrigor euskaraz egin behar duzuen. Euskaraz ulertzen duzuenok ere saiatu euskaraz egiten. Alik eta gehien. Eta euskara ez ulertzen ez dutenentzako, itzulpenak banatu, edo lagundu, xuxurlari moduran, eta sortu giro bat, nun euskara izango da harreman hizkuntza eta nun haur guztiek ikusiko duten tipologia guztietako gurasoak bat egita daudela euskararen inguruan. Korrika, euskaraldea, euskaren eguna, festa guztiek ere, aprobetxatu litezke, gurasoen artean ere euskaren aldeko dinamikak sustatzeko eta euskararen gaiare plazaratzeko eta mai gainean jartzeko. Eta ikusteko, ze guraso ez dira ausartzen lotxak edo ohituraz daukatelako euskaraz egitera, eta animatu gutxienez ekitaldi horietan, testu inguru horietan, euskaraz egitera animatu daitezen. Eta behin, jauzi hori ematen dutenean, seguro hurrengo unean ere erresago egingo zaiela zueken euskaraz egitea. Harrera linguistikoa. Kanpotik datozen familiak. Ikastolak egingo die harrera, herrian egingo zaia harrera. Baina kanpotik datozen familia horiekiko harreman bide bat gurasoen artean izatea ere oso onuragarria izan daiteke, lehen esandako harengatik ikus dezaten ere, hau ez dela goitik bera datorren inposaketa bat, baizik eta hau dela gizarteak, herriak eta gurasoek nahi duten helburu bat eta oso kezkatuta dauzkan gai bat. Guraso erdaldunei begira.
egin daitezke gauza asko, esate baterako. Aurrek jolasten ari diren bitartean, egin daitezke mintza praktika bikoteak edo taldeak. Bueno, astean behin, 15ean behin. Aizue, aurrak jolasten ari diren bitartean, ordu betetxo batez euskara praktikatuko dugu. Edo oinarrizko esaldiak erakutsi, eta esate baterako ingurune erdaldu nagoetan, adostu familia guztiekin, esatea, aste honetan, 5 esaldi hauek euskaraz esango ditugu denok, erdaldunenak ere. Eta kanpotik etorritan batentzat esate baterako egunon esateko jauzi hori ematea, izan liteke segurazki ate bat zabaltzea. Eta behin horrelako 4-5 esaldirekin hasten baldin bagara, hurrengoan beste gutz eta hurrengoan beste gutz, guazen horrelako dinamikak martxan jartzea. Edo familia egonaldiak. Aizue, euskeraz funtzionatzen duten familietara, gela horietako aurrak ere eraman ikus dezaten badirela etxeak nun euskeraz egiten den. Guraso bilerak nola egin ere, eta ikastoletako funtzionamenduan euskera nola erabili baldin badaude kezkak edo zalantzak, gurasoen implikazioa horregoteare oso onuragarri izango da. Kultur konsumoa bultzatzeko, egin daitezke publizidadea euskarazko ekitaldietara joateko. 11 gauza egin daitezke, eta hoietan guraso elkarteak egotea eta gurasoak inplikatuta egotea, iruditzen zait giltzarria dela eta oso lagungarria. Hori guztia ikastolaren testuingurura eraman da eta labur bilduz, esango nuke ere, euskararen biziberritze prozesuak aurrera ingo baldin badu, 3 frentetan jo beharko dugula. Bata da, familiekiko harremana, orain arte esaten ari ginen guzti honekin, bai gurasoen aldetik eta bai ikastolen aldetik. Bigarrena ikastola barruan, hiztun aktiboak helburu izanik, ditugun metodologiak, ditugun lanketak guzti hori helburu horretara bideratzea, eta azkena izango litzateke eskola orduz kanpoko jarduerak. Nola lortzen dugun, bai ikastola barruko jarduerak, bai ikastolak antolatzen dituenak, horiek euskaraz izango dira noski, baina hortik kanpo gelditzen zaizkion jarduera guztiak euskalduntzea eta horretarako, segurazki eta segurazki gabe, harremanetan jarri beharko dugu udalarekin eta herriko eragileekin daukaten eskaintza hori euskaraz bermatu dezaten. Eta gero zuek zer egin? Ejemplu hona eman. Hala, esatek ziduten guri aurrekoek. Ejemplu hona eman zazue, zuek ere ejemplu hona eman. Eta ejemplu hona ematea da, lehen aipatu dugun guztia. Bakoitza bere abia puntu linguistikotik, alduen euskara gehien egitea, euskararekiko maitasuna transmititzea, gure aurre eta gazteentzako euskerazko testuinguru bat bermatzea bai etxetan eta bai etxetatik kanpo, euskerazko kultur konsumoa sustatzea, eta euskararekin disfrutatzea. Euskararen bizipotza transmititzea. Hau egin dezakegu, egin dezagun.